Aurrera goaz, gurekin estudioan Ander dago. Ander Ega Solutions startupetik dator. Eta Mikel Baskide korporatiboa da. ITPkoa, egunon. 2017an desastre bat egon zen, aire desastre bat egon zen, katastrofe bat izan zena, eta zoritzarrez hori askotan gertatzen da. 2016an bidaiari batek esan zuen akats bat ikusi zuela hegal batean eta horrela katastrofe bat saihestu zen. Hala, hori ez da soilik gertatzen aeronautikaren sektorean, baizik eta beste sektore kritiko batzuetan ere bai badago arrisku bat. Hau da, gerta daiteke tresna bat ahaztea edonon eta hori gerta daiteke hegazkinetan eta horri esaten zaio FOD. Eta horregatik hain zuzen ere Airbus helikopteroak gurekin jarri ziren harremanetan konponbide bat emateko talde bat sortu genuen, tresnak ezarri genituen, eta lan prozedurak ere bai. Azkenik, eraiki genuen biltegi bat, instalazio batzuk arrisku hori FOD arriskua saiesteko. Baina konponbide honek 130% aurrezpena eskaintzen die. Zergatik, hobetzen delako kudeaketa, tresnen kudeaketa. Eta gainera, garatu egin genuen irudien bidez ezagutzeko sistema bat gure kudeaketa sistema hobetzeko inventarioekin eta horri esker asko egin dugu aurrera gure enpresan. Konponbide hau ezarri dugu Airbus helikoptersentzat, baina aireko kidegoetan ere bai eta haenan ere bai eta beste enpresa batzuetan eta bai sektore aeronautikoan lan egiten dugu, baina trenbideekin, automozioarekin, energiaren sektorearekin eta horiekin guztiekin lan egiten dugu eta oro har prozesu industrial kritiko guztiekin lan egiten dugu, baina galdera da, zergatik konponbide hau? Guk giltza eskura proiektuak egiten ditugu teknologia desberdinekin eta beti ere bezeroen mesederako eta segurtasun handiagoa lortzeko. Hala, orain, Mikel Esparza, fabrikazio adituak, azalduko du zein den haiekin garatu dugun proiektua. Okay, thank you, Ander. Egunon, eskerrik asko, Ander. Bai, hala da, aurten ITP Aeron teknologia aurreratuak garatu ditugu, ez horiek gure produktu eta zerbitzuak hobetzeko. Ez hori bakarrik. Horrez gain, segurtasuna eta osasuna hobetu nahi izan ditugu. Hala, zentro batekin elkarlanean, sentsoreak eta sistema aurreratuak integratu dira, parametro kritikoa kontrolatzeko eta gure tresnen kokapena kontrolatzeko eta balizko akatzak antzemateko fabrikazioaren aurretik gertatzen direnak. Bideoan ikusten den bezala, prozesua horrela hasten da. Pieza kargatzen da, gero doitzen da parte elektronikoa eta horren ostean egak ezarritako eta garatutako sistema dugu operatiboak erabat interaktuatzen du sistema horrekin eta horrela aukera daukagu datuak transferitzeko. Hala, gure MES sistema erabiltzen dugu lotuta dagoena eta gero makina herramienta software hori daukagu. Beraz, aurrerapauso oso garrantzitsua da gure fabrikatutako enpresen estrategian. Mila esker. Thank you so much. Ander eta Mikel, mila esker bioi, mila esker, primeran, mila esker.